Esperientzia oso aberasgarria izan da, batetik Oñati eta Usurbilgo udalek ematen dituzten diru laguntzek zer inpaktu edo eragin duten aztertu nahi izan dugu, hartarako metodologia bat sortu dugu Elhuyarrek eta Simplek. Nolabait, galdera bati erantzun nahi genion, udalek ematen dituzten diru laguntzek lortzen aldituzte, bilatzen dituzten helburuak edo nola egin eraginkorrago helburu horien lortzea. Joera handia dugu normalean dena zenbakietara ekartzeko eta batez ere diruaz ari garenean, ez? Eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela ez bakarrik ze koste edo ze dirutaz ari garen, baizik eta diru horren eragina zein den, gizartean ze eragin duen diru laguntza horiek emateak, ze aberastasun sozial sortzen duen herri batean, eta hori dena ikusaraztea. Eta bide horretatik metodologiak ahalbidetu diguna da eragileekin elkarlanean ikustaraztea zer den egiten duten lana, zein etekin ateratzen zaio horri herrian eta nola itzultzen zaion hori herriari, ez? Eta ikusi ahal izan dugu nolabait alegin ekonomiko bat eginda ere bere oihartzun edo herrira etortzen dena inpaktu hori, eragin hori askoz ere handiagoa dela termino askotan gainera, ez? Kohesio sozialari dagokionez edo kultura edo kirola arloietako helburuei begira, adin desberdinetako jendearen elkar hartu emanetan, herri baten dinamika eta bizitasunean ze eragin duen, ez? Eta beraz, horrelako tresnek laguntzen digute termino ekonomizistetatik harago horrelako programen balio sozial hori ere ikusarazten.